Nik uste Intsumisioaren borrokak behar zuela pelikula bat memoria ezinbesteko dalako, eta baita ere badalako nolabait ere datozkigun erronkei aurre egin ahal izateko erraminta bat oso ongi dagoena guk ezagutzen dugu, baina gazteagoek ezagutzea ez. Zergatik, politikan etxipena ez dalako bide bat inoiz. Eta balin badago zerbait aldatzeko, da ekinez. Eta badago zerbait aldatzeko aukera, pelikulan ikusten den bezala, eta Intsumisioaren mugimenduak erakutsi zuen bezala. Orduan, nik uste bai pelikula ezinbestekoa zela. Ez dakit pelikula hau zen, baina pelikula bat ezinbestekoa zen bai. Gure pelikula ezusteko zailtasunak eduki ditu, finantziazioari dagokionez, bereziki Eusko Jaurlaritza eta ETB izan ziren parte hartu nahi izan dezutenak, eta horrek izugarri zaildu du dena, ze filmatzeko diru behar da, filmatzeko jendea behar denez. Eta orduan, joan gera atzeratzen, eta halako batean jarri genuen crowdfunding kanpaina martxan, eta konturatu ginen jende pila bat zegoela, historia hau ikusteko eta entzuteko gogoz, kasi 500 lagunek parte hartu zuten crowdfunding kanpainan, eta horiei esker gaude hemen, horiei esker gehi, Nafarroako gobernuaren dirulaguntzari esker, eta horiek egin dute posible, momentu batean, kasik ezinezkoa zirudiena. Kontuan hartuta zein den egoera, ikusiko dugu ze zinemaldi dagoen zutik, ze zinemaldik eman duen amore, ze zinemaldi den online, holako formula pila bat asmatu dilako, eta lehenik eta behin, hemen egoteagatik oso pozik, oso kolokan zegoen, nahiz da atzeatu egin den. Eta nik esango nuke Donostin ikusi den, pandemiaz geroztik ikusi den 3. filma dela gurea. Beraz, horrek ere pixkat azaltzen du sold out kartela zintzilikatu izana, bazegoelako ez pelikula ikusteko gogoa bakarri, eta zinemara etortzeko gogoa, dagoen bezala giztuen gogoa antzerkia ikusteko, dagoen bezala giztuen gogoa musika emanaldiak ikusteko, bertsoak ikusteko, direlako gure arima. Hau da, nolabait ere azala, baina azala hau, orain, ez dago ezer, gu bakarri gaude, eta hor betetzen denean orduan gertatzen dira, gu kitzikatzen, gu maitemintzen gaituzten gauzak. Gauza bat egin nula oso gaizki eta izan zela garaipena ez ospatzea. Txoratuta gelditu naiz, eta gainera ze momentu tristek eta ze momentu alaiak dauden ez da hor barruan. Nik uste dut behar bada bihotz asko mugituko ditula. Pelikula asko gustatu zait, iruditzen zait batetik islatzen duela garai haietako koraltasuna, oso mugimendu korala izan baitzen, oso askotarikoa eta gehiengo sozial oso zabal baten sostengoa lortu zuena, baina halaber badu beste bertute bat, eta Landergarroren begira pertsonal eta berezi hori ere oso ongi biltzen duela. Helburua beteta geldituko da, eragina izan duela ikusiko dudanean. Ekimen politikorako desobedientzia zibilez bortitza berriro lehen lerroan jartzen hasten garenean herri honetan, orduan pentsatuko dut nolabaiteko eragina izan duela filma honek. Helburu politikoa du, nire aldetik behintzat.